Kaixo, peru naiz, Maria Reinako ikaslea, eta orain Etxabe parkean izandako esperientzia bat kontatuko dizuet. Patina, alkantarilla batean sartu nuen eta elori egin nintzen. Ah! Ondo zaude? Ai! Zeretatu zaizu? Patinak inen bilen eta erori egin naiz. Tori tirita bat. Ezkerrik asko. Horain, joatzen gara pizkatko bastea. Guazen. Baina man, horain.